bai, San Juanak irister daude, Txupinazo mendiken gutxira botako dute, eta zer moduz aurkezten dira San Juanak, zu alkate izan da? Ondo, gu etortzerakoia da programa guztia egia esan itxia zeon, gu ona azkenekoak iritsi gara, baina teknikariek lana ederki egin dute betiko moduan, hasi que ez, San Juanak ondo nik uste egitarau opardo dutela, eta deno dutela nun disfrutatu eta nun ondo pasa, ezta? Orduan, bete-beteria datoz, eta nik uste San Juan politiak etorriko zaizkigula Tolosarro hori. Aurtengoan Txupinazoa botatzen, iritsi berriak diren aur sahararrak izango dira. Bai, eta nahi unkitzen nau, egia esan, ni duela 2 urte Mendebaleko Saharar kanpamentutan izan nintzen, jarraipena izan dut eta lagundu dut ere lan Mendebaleko Sahara herrian aldeko mugimenduan, eta oso politia ibiltzai beraiek gaur hemen egotea. Ulertzen du, nekaneka eginda daude, baina benetan unkitzen nau beraiek izatea gaur Txupinazoa botako dutenak, beraien herriaren berri jendeak izateko argudio bat baita. Bihar egun handia izango dugu Tolosarrentzat, San Juan eguna izango baita. Zer moduz ikusten ez zuen burua edo zuen papera edo prozesioan eta eguneko aktibitate guztietan? Bueno, ni behin eta berriz dakoa naiz, herritar xume bat naiz, orain Tolosako alkatea naiz, eta badakit zein den nire postua eta dagokidan egin behar dudala. Baina, den hori gustatzen zaigu anonimatoa eta neurri batean arraru sentituko naizela jakin badakit, prozesioaren erdian. Baina, esperientzia berri bat da, eta biziko dugu, eta hemendik ere ikasiko dugu. Beraz, orokorran San Juanen aurrekuspena, San Juan jaien aurrekuspena positiboa ikusten duzu, ezta, baikorra? Bai, ez daukat beste arrazoiek, ez daukat negatibo batean pentsatzeko arrazoiek, eta bai, zentzu nik uste festa politiak izango diala, badaukagu festarako beharra ere, eta zentzu hortan ez zet inongo arazorik ikusten. Koordinazio mailan lan egin dugu, ahalik eta gauzako beren atea egitezen eta departamentu ezberdinek edo San Juanetan parte hartzen duten udale egitura ezberdinek ahalik eta koordinatuen egoteka, hor lan egin dugu, eta ez daukat inongo kezkarik zentzu horretan, pentsatzen dut dena ondo bateako dela, eta zerbait okertzen baldin bada ere, mekanismoa jarri ditugu zuzentzari begira. Pantailaren beste aldean dauden horiei, zein mezu edo zabalduko zenieke Tolosara etorri eta festaz gozatzeko? Etor daitezela, asteburu politia izango dugu aurretikan, eguraldi ona egingo du, bero izango da. Eta Tolosako ateak zabal-zabali daude, bai Tolosar, zein eskualdeko jendearentzat, eta baita noski haratagokoentzat ere. Beraz, etorri daitezela, hemen giro aparta egongo delako, eta benetan ondo pasa dezatela festa hauetaz. Hace fuegos en la Tolosa, en este sitio, hace fuegos arriba, juegos y jugando y muchas cosas. Te dije a mi familia que está cogiendo, me ha dicho que luego van a no sé qué pegan y esto, a jugar excursiones y esto.